Gu inputatuen partetik, gaur ikusi dugu mobilizazioa Iruñan, goizean ere Lizarran, Portugaleten eta Baionan eta Altsasun izan gara. Eta, bueno, azkenean gure kasuak, harremana dauka 2016an egin genuen ikasle mobilizazio baten harira. Bertan UPV-ek ikasle mugimenduaren aurka zeukan jarrera errepresiboa salatzeko antolatu ginen. Egun horretan ere UPV-eren jarrera errepresioa izan zen eta bertan atxikitu gintuzten. Eta 7 urte beranduago, ba, ja aipatu ziguten gure aurkako 40 urteko espetxe zigor eskaera eta 45.000 euroko isunak zeudela. Orduan, dagoeneko asteazkenean daukagu epaiketa, irailaren 27an, eta horren harira mobilizazioak deitu ditugu. Mobilizazioen lema edo izan da errepresio politikoa gelditu. Gure kasuaz gain ere ikusten dugulako orokorrean errepresioa nahiko hedatua dagoela, kasu errepresibo gehiago daudela, eta nahi izan dugulako ere gure mobilizazioekin batera bestelako errepresio kasu batzuei erantzutea. Orduan hori, irailaren 27an da epaiketa. Hasiera batean eskatu dituzten kartzela zigor eskaerak izugarri altuak dira. Orduan, azkenean ez dakigu nola geratuko den, segurazki beldurra eragiteko, negoziazio prozesua baldintzatzeko eta bota dituzten eskariak direla. Orduan, azkenean ez dakigu nola geratuko den, baina bai argi daukaguna dela, pues, edozein zigor ez dugula onartuko, injustutzat hartuko dugula, eta orokorrean azken zentimoa eta azken kartzela zigor eskaera ikusiko dugula, pues, militantzia politikoaren aurkako eraso bat bezala eta errepresio politikoaren testu inguru horretan.